Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk bialdu zenuen San Bernabe, fedez eta espiritu santuaz betea, herri guztiei zure salbamen mezua eramatera. Iguzu arren, berak hotsegin zuen Jesukristoren evangelioa beti entzun dezagula elizan zintzotasunez, hitzez eta egitez. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan asko bihurtu ziren jaunaren gana eta fededunegin. Jerusalengo Eliz elkarteak guzti honen berri jakin zuen eta Bernabe bialdu zuen Antiokiara. Hara iritsi eta jainkoaren doaia ikusi zuenean, poztu egin zen eta bihotz-bihotzez jaunarekin leial irauteko adorea ematen zien guztiei. Bernabe gizon ona zenez eta Espiritu Santuaz eta sinismenez betea, jendetza handia elkartu zitzaion jaunari. Handik Tarsora joan zen Bernabe Sauloren bila eta arkitu zuenean Antiokiara eraman zuen. Urtebete osoa eman zuten elkarrekin lanean Eliz elkarte hartan, jende askori irakasten. Hain zuzen, Antiokian eman zitzaien lehenengoz ikasleei kristau izena. Baziren Antiokiako Eliz elkartean profeta eta irakasle batzuk, esate baterako Bernabe, Simeon izengoitiz beltza, Luzio zirenearra, Manaen, umetan Herodes erregearekin batera hazia, eta Saulo. Behin, barau egunez, jaunaren kultu ospakizun batean zeudela, Espiritu Santuak esan zien, bereizi niretzat Bernabe eta Saulo, nik dei egin diedan egitekorako. Orduan barau eta otoitz egin ondoren, haiei eskuak buruan ezarri eta bialdu egin zituzten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna bihotz-bihotzez dizkizut eskerrak emango, nire hitzak entzun dikiozulako. Eresi egingo dizut aingeruen aurrean, auspeztuko nahi zure jauretxe santuan. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan, esan zien Jesusek apostoluei, bidean zoaztela, iragarri, gertu dela zeruetako erreinua. Sendatu itzazue gaixoak, piztu hildakoak, garbitu legen ardunak, bota deabruak, utxean hartu duzue, eman utxean. Ez eraman urrerik, ez zilarrik, ez dirurik gerrikoan, ez zakurik biderako, ez soinekorik aldatzeko, ez oinetakorik, ez da makilik ere. Zor zaiota langileari behar duen jatekoa. Edozein herri edota auzotan sartzen zeratela, jakizue ba otedan konfiantzazko inor
eta geldituaren etxean, herri hartatik irten arte. Etxean sartzean, egin pake agurra, etxekoak duin badira, iritsi bezaie zuen pakea. Duin ez badira berriz, zuen pake gabe geldituko dira. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak San Bernabe ospatzen du. Apostolu deitzen zaio, baino ez da 12 apostoluetakoa, konsideratzen da beste 72 talde hortako kide bat zela, baino 12 apostoluetakoa etzen. Hala ere, San Pablorekin eta San Pablori ere naiz eta 12etakoa ez izan apostolu deitzen diogu, eta San Pablo beste 72 horietakoa ere etzan, baino apostolu deitzen diogu batez ere hasieratan indako lan apostoliko izugarriengatik. Eta Bernabek San Pablokin izugarrizko lanak egin zitu baita ere, elkarrekin ibili ziren zenbait viajetan. Eta gaurko lehenengo irakurgaian entzun dugun bezala, elkarrekin egondu ziren urtebetez Antiokian. Eta gauza polite da, Antiokia, Mediterraneo itsasoan, itsas bazterrean dagoen hiri hartan, Turkia eta Sirian arteko muga hortan, garai hartan dudik gabe Siria zen, eta halako mentalidadea, baino gaur egun Turkia da, baina hala ere bertan dago Siriako mugatik. Eta han Antiokian halako talde politia sortu zen, kristau talde berria, ilusioz betetakoa. Eta han deitu zitzaien aurreneko aldiz kristau, Jesusen jarraitzaileei. Ordura arte ez zeukaten halako izen berezirik. Kristau esan zitzaien eta geroztik hala gelditu da. Betire Kristo hitzagatik eta hebreoz Mesia eta Mesiasen jarraitzaileak edo Kristoren jarraitzaileak. Guk euskeraz kristau esaten du, kristauak. Eta aurreneko aldiz hala deitu izan zitzaien Antiokian. Badakigu ere Antiokian Pedro egondu zela, Erromara joan aurretik. Beraz, oso zentro importante izan duzan, gero ondorengo mendeetan eskola teologiko maila altukoa egondu zen Antiokian. Bi egondu ziren importantenak, Alejandrian bat eta Antiokian bestea. Baina beti ere Antiokia oso toki berezia izan duzan kristautasunaren hasiera hartan. Eta han lan handien zuten besteak beste Pablok eta Bernabek. Eta entzun dugu oso deskripzio polita Lukasek egindakoa, esaten digu Bernabe gizon ona zela. Eta nonbait, batez ere bere inguruan dakizkigun datu gehienak apostoluen eginetatik ateratzen ditugu. Eta agertzen da bazuela, halako etxe bat edo finka bat bazuela, eta intzuela saldu diru guztia pobreai emateko. Eta horren ondoren bere bizi osoa dedikatu zuen evangelioa zabaltzera. Hala, esan genezake, bokazio izugarria sentitu zuen bere barnean, eta bere bizi osoa horretara dedikatu zuen. Berak zituen ondasun guztiak pobrei eman da. Halako ejemplua eta agertzen da gizon alaia zela. Besteak animatzen zituena. Eta polita da, San Lukasek egindako deskripzioa. Gizon ona zen, fedez eta Espiritu Santuaz betea. Eta berak halako lan apostolikoak egin ondoren, baita ere bere odole isuri zuen Jesu Kristorengatik. Ez dago oso garbi non hil zuten, badaude bertsio ezberdinak, baino dirudienez judutar batzuk harrikatua hil omen zuten. Baina betire bertsio ezberdina daude, baina hala ematen du. Harrapatu zuela eta harrika hil egin zutela. Betire badakigu seguro, inongo dudarik gabe, bere odola isuri zuela Jesusengatik. Eskatzen diogu, San Bernaberi guri ere eman dezaigula halako fede sakona. Eta fede hori humiltasunez eta modu sentziloan, baino beti konpartitzeko borondatea izan dezagula. Egin ditzagun orain gure eskariak. Gaurko egun honetan eskatuko dugu misolari guztien alde. Hainbeste jende, beren etxeak utzita, urrutira joan izan dira Jesusen berri ona zabaltzera, eta toki askotan
zailtasun handien artean. Eta zer esanik ez aurten koronavirusa eta daukagun krisialdi garai honetan. Eskatuko dugu misorari guztien alde. Jaungoikoak indarra eman dezaiela eta haiek predikatzen duten Jesusen evangelioak herri guzti haiei argia, bakea eta poza eman dezaietela. Baita ere gure hildakoak gogoan hartuko ditugu eta gaurkoan bereziki Bernabe Azpiroz jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Santu egin itzazu jauna eskaintza hauek, eta zure graziaz ekar dezaigutela. Bernabe zure apostoluak euki izan zuen maitasun sutsu hura, herrialde guztiei evangelioaren argia eramateko Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti. Zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jaungoikoan guztidun betiereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu, diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginiagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zu
zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztien horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriotsuak jaunaren maila deituak. Jaunani ez nahi zinor zunen etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Eukaristia hau harturik, arren eskatzen dizugu jauna. Gaur, San Bernaberen festa ospatzean, irudian kontutan hartzen duguna, benetan har dezagula erabat zeruan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak Jangoikoari. Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera, Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak ziraden gure gurasuak,
baita ere euskaldun benbenetakuak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera.